Gaur hasi dira brebetako azterketak eta sehaskako ikasleek zientzietako azterketak euskaraz egingo dituzte, naiz eta horretarako baimenik ez duten. Arratsaldeon ikusentzuleo, Kanboko Salvador Kolegio Aintzinean eta Ziburuko Pierre Latzabal Kolegio Aintzinean elkarretaratzeak egin dituzte azterketak euskaraz egiteko eskubidea eskatzeko. Dena den azterketa hauek zuzenduko dira uztailaren 5ean eta 12ean agiri bat banatuko zaie ikasleei azterketa hauek aintzat hartu izan bilaira izango luketen notekin. Honez gain, gai ahondanare badugu gaur zuei eskentzeko, beraz, has gaitezen. Uda garaian etxegabetzen dituzten pertsona eta familien kasuak ugarituz doaz Ipar Euskal Herrian, eta hain justu gaur kaleratuak izan behar ziren Bokalen bizi den familia honen etxegabetzea ekidindu aldak. Familia hau otsailean sartu zela apartamendu untan eta urte bateko kontratu bat duela, baina kontratuaren izenpetzeko behartu zituzten aintzinetik gutun bat izenpetzera eta erraiteko ekain undarrean joanen zirela, baina hori etzen egin nahikeria. Geroz eta ohikoagoa den praktika hau legez kanpokoa dela salatu dute. Eta gu hemen ginen usejari esplikatzeko egoera eta egiteko ez dela olakurik egiteko beharrik, familia hau hemen dela urte bat entzate, eta ordean usera etorri da, baina egoeraz jabetuta joan da, eta ez da olako ateratzerik egin. Oui, pour l'instant, on reste le temps de trouver notre logement. Après, on est à la recherche d'un logement, on reste là, pas là pour le plaisir. Etxe baten bila gabiltza noski dio gazteak, baina ezinezkoa da ez dugu deus topatzen gure soldatentzat. Geroz eta ohikoagoa den errealitatea. Ekain undarrean gira, eta orduan orai dira udan joan behar diren jende guziak edo gehienak eientzat orai bukatzen da eien epea, eta oai da arriskua jabeek hemen bezala bortxatu nahi izaitea, jendea bortxaz joaitea hien etxe bizitzatik. Mota bereko 60 lagun ingururen kasu iruzurti daudela salatu du Alda mugimenduak. Simon Veilen heriotzaren 5. urteurrena da gaur. Ongi baino hobeto ezagutuko dugun emaztea uda hontan pastoralari esker. Azken txanpa muskildin Simon Veil pastorala taularatu aitzin. Badira 30 urte ez dela pastoralik izan herrian. Pastoral honen bidez 20. mendeko emazte baten bizia ezagutarazi nahi dute. Simon Veil konzentrazio zelaietan bizitu zituen tragediengatik. Emazteak beren gorputzaz jabe izateko eraman zuen guduagatik, justizia sailean egin zuen lanarengatik edo Europar Batasuneko herrialdeen artean anaitasuna azkartzeko ukan zuen naikeriagatik. Bakik Berrogainek idatzi du Simon Veil pastorala, Veil familiaren baimenarekin. Pertsonaiaren atzean dagoen alde humanoa erakutsi nahi izan du. Nik ez dut lehenik ikusi Simon Veil emazte publikoa bezala. Baina bai emazte privatia, Simon Jacob, neskatile izan zena. Neskatile horrek egindu izan zen emaztia, izan zen Simon Veil emaztia. Tragediaren taularatzea Maite Dabanten gain da, lehen dabizikoz ikusiko dugu erregent karguan. Pada eskinik izan zitak errezengoa lan horren egiteko, eta kuriositate bat piztu zitak. Inbeanean ikusi zer zen, nahiz banakin zer zen gutigoa behe errezengoan lana, bena geho egiazki konkrektuki urratxo horren egitia, pertsonalki hartu diat plazer bat bezala, kuriositate bat bezala, desafio bat bezala beraz. Aspalditik ari dira lanean. Mustrakak urtarrilean hasi ziren eta karguak banatu zituzten otsaila amaieran. Pastoral testua emanik izan zitadan 2020an, eta 2020an hasinuk batitean testuan iakurten eta berriz iakurten, eta geho gordinik emaiten deie testua eta hiduk asmatzia jelkaldiz, esena, mugimentik eta beste beraz. Enetako euska beti, hizkuntza beti importanta izan duk pastoaletan, bena hor testotik abiatu behar dukalaik zerbaiten taularatzia, ebe hizkuntzan importantziaz habo hartzen hiz. Eta hoi interesgarri zitak, ariketa hoi zinez interesgarri. Sofi Larrandaburu izanen da kantuen arduradun. Iban Etxegoinberri eta Gemi Mugordoi dantzari eta dantzetaz arduratu dira. Eta Maialen Urrutiagirrek du Simon Veil kargua eramanen.
85 aktore izanen dira orotara, eta Josep Bosch eta Soni Arturrek denen arropak landu dituzte. Jatorri judutarra gordetzeko paper faltsuak egin zituelakoan atxilotu zuten eta Auschwitzera erbesteratua izan zen bere familiako batzuekin. Bizirik ateratzea lortu zuen eta eskubidea eta zientzia politika ikasketak egin zituen ostean. 1974an osasun ministro izendatua izan zen eta abortuaren kontrako legea onarrarazi zuen besteak beste. Gaizahan hitz egin du, ez du bai IVG delako lege hoi bozkazizian hoi aitzinapen izigarria izan zen bai Frantzian. Bena gaizahan hitz egin zian magistratur guan, prejuntegin arduradun zelaik eta prejuner balintzen hobetzeko, bizitze balintzen hobetzeko. Jo bai ministro, segarri ministro izan zelaik bai, lege hoi bozkazidu bai. Aizago duk testuan sartzeko, testu kontemporena bat behita garaia, ez duk hain zaharra beraz Simone Weil denek baginakian urzen eta best, ordin hor gaizahan itxikasiak, bena zumaitaliz pastoaletan aspaldiko garaieko istoiak dielaik, berbat ez gutuk hain aiza sartzen istoian hor aiza sartzen hiz eta egia hunkigarri delaz eta ezagutzen ginean emazte hoi egin dutin gaizak, legiak eta beste, bena geho gaiza habo ikasten duk pastoran bidez eta zinez interesgarri duk eta Pastorala 3 aldiz emango dute Muskiliko herrian uztailaren 24an, uztailaren 31an eta agorrilaren 6an. Oie jasotzera, Irantzu Idoate Funosaz. Irantzu Idoate Funosaz gazte azpandarrak irabazi du Euskal Herriko eskolarteko txapelketa ekainaren 18an Jurretan, Bizkaian jokatu den finalean. Amets bat ejanen nuke, jegan ezen bat espero, zenta kustenan maila biziki gura zela, nien nintzen momentu batean ere bortxazola irabaztera iten nintzena. Taula atera da, eta kontent biziki, sorpresa eta bai hor, kandut egun batzuk berriz lujera jausteko eta taula biziki kontent bai. Baina idatzi duzu horren letra kutrez. Gero denborarekin pentsaturik egia da ni aur aski lasai nintzela eta nintzen nola aski ongiari nintzela, beraz zergatik ez, baina beti bauzu duda hori, eta ariketak bukatzean, publikotik, bai aitaren gandik, bai lagunen gandik, zaintolak keinuak, eta hor bai, sinetxi bai, baina duda hori beti baduzu, ez zira inoiz segur, eta azken momentu gartela ere duda horrekin nintzen, eta azkena boarra zein zuten. Behintzat onartu beharko. Nik etxetik jaso dut aitaren gandik egia egan, eta bertsolaria baita, eta txipidan Nikola, berekin usai eukan dut, plazetan, joiteko ikustera, entzutera eta kantatzera ez, kantatu aitarekin etxean ez, baina bai transmisioa bere gandik dela, eta gero ikastoletako lanari esker ere elkarteak egiten duena, erakasleei esker izan ez balitz, ez muen txegituko ere ustez, Eta ikastola eta bertso eskoletan egiten den lana agerikoa da. Azken 3 eskolarteko txapelketetan Lapurdiko 3 bertsolari denak emazteak gaiendu bait dira. Fajaldean senditzen da, bai kopuruetan, bai mailan gorakada eta eskolartekoan senditzen da, baina orokojean ere bai bada gorakada handi bat eta positibo bat bai. Besteak beste, Jon Maia, Amets eta Maialen Artzaiu, Sustraiko Lina, Unai Iturriaga, Igor Elortza, Zona handiko bertsolariek osatzen dute 1989tik jokatzen den lehiaketako txapeldunez zerrenda. Presiorik ez, baina bada pixkat ala ere. Ala saio bat da eta ondotik behar da frogatu merezizela eta etzela opari bat izan. Eta baina egan ez dut animaleko presioarekin bizi erez, heldu dena etorriko da eta baliatzera eta frogatzera ere lekua badugula guk ere, eta Erronka berezirik ez momentuz, bai segitza kantatzen, plazetan, deskubritzea plaza behiak behar bada, eta silaba segida logikoa litzateke, iristen naizen, 2024 eraino iraun behar da,
baina albada bai segida hortarik segituko nuke. Gaur frogatu da zazpi sokoak, bat eta bera direla. Eta seguru segida luzea eta oparoa izango duela. Gaur bere agur bertsoarekin utziko zaituztegu ikus-entzuleok. Bihar arte! Soinean jarri txapela, kantu zentzun da bihotz mindua, buruotz begi umela, oraindik segi beharko dugu, gaur arte egin bezala, gure oiuek bertso doinutan leku